Kaixo, artistak. Beno, prest zaudete urrengo errezeta egiteko. Gaur zer egingo dugu. Ezetz asmatu. Ez duzu asmatu behar zei ja ikusi duzuelako, ez da? Zein gozo atera den patata tortilla egingo dugu. Mikelen eran. Agian etzaizu gustatzen. Nik kipularekin aukeratzen dut. Beraz, zer behar dugu? Kipula bat, hiru patata, ze arrautza, oliba olioa, patatak, kipula eta arrautzak ondo egiteko, tortilla supergozoa bihurtzeko, eta gatz pizka bat, eta patatak zuritzeko tresna, eta gero patatak mosteko, dadotan mosteko, aiztoa. Beraz, lehenengo pausua zein izango da? Kipula moztuko dugu. Hortarako hartuko dugu, baina ni magia egingo dut. Magia! Baina orain nahi dugu, kipulak ondo moztuta egotea. Nola ondo moztuta? Ondo moztuta! Eta beraz, zartaginean olioarekin jarriko ditugu patatak zuritzen ditugun bitartean. Beraz, zartagina prestatuko dugu, arrautzak hemen utziko ditugu, piztuko dugu, jarriko dugu topera, eta olioa botako dugu. Karo, olio nahiko txotako dut, zerbiro patatak ere, egingo ditugulako, ez da? Bai? Hala, horrela utziko dugu. Agian gehiago bota beharko dut, gogoratu. Itxarongo dugu, bai? Berotu arte, beraz. Berotzen hasi da. Botako ditugu. Agian da egiten. Ahaztu zaitere esateak. Koiaratxo bat ondo datorkigula ez da. Botu txiko ditugu. Eta jongo da, kipula egiten, bai? Baina, bueno, ez dut jarriko inbeste, zer bestela, gehiagi egiten da. Eta egun nahi dugu, hortxe, testura oso batekin geratzea, ezta? Nik kizkila deitzen diot, kizkila geratzea. Bai? Beraz, bitartean zer egingo dugu, patata zurituko ditugu, bale? Horrela, zuritu, bai? Utsiko dugu magia egiteko? Magia! Zurituta daude. Begiratu ere nola egiten ari den bitartean, baina hori aproposa da. Orain, dadotan muztuko ditugu, bai? Dadotan, klin, klin, klin. Baina, nahi dut zuek, magiarekin ikustea. Oh, magia! Eta bat falta da. Ena, ikusiko duzu, horrela. Eta gero, ilara bat jartzen dugu horrela. Eta mozten da. Eta jazi alzarete esaten. Izkin nire itik izti errilegitin. Izkin nire itin izti errilegitin. Izkin ikil zirte egitin nire zeri. Hori hori esan. Hemen bako itzaperetzean era batean egiten duela, besta? Izkin ikil iztik izi pititikin nimiztin. Zetierik zirte jengetitin. Venga, venga, kritikatu, disputatu. Zezukaldean bakoitzak egiten du era batean edo bestean. Por cierto, mi gatza momentuz ez dut botako. Gero botako du. Orduan agian esango dut zubi. Izkini getxere txibirtin bitetxin du. Ni, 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 ni. Eta ia da kartzen ditugu eta botatzen ditugu. Eta ikusiko duzue nola, kalkulatu da supertxartu lioa. Mikel, Mikel, Mikel. Tortilla hori, nork jango duen. Eraman godu tia eskolara, danok barro egiteko. Ue, ba hondo kalkulatu dugu. Zela, zela nik ustean duzule. Mango dugu potentzia pizka bat. Eta egin behar dut. Ba, egin behar dut. Pizka bat, bai, entzun behar dut. Bai? Bai, egin zuten. Nola egiten duen. A ver,
geratzen den geruza bat. A ver, behin emango diozun pizka bat, txurek nola egiten den ikusten, bale? Bai, enkuadratuko dut. Eta ikusiko duzu pizka bat. Nik hor kalkulatzen den, egiten du blub blub blub, eta pizka bat jeizten du. Eta poliki poliki, egingo da, bai? A ver, ni me da nada sobre jakitea, no la egiten den, Garrantzitsuena da, justo patatak eta kipula elkarrekin hor. Horrela egotea eta, bai? Eta kritikatu guztura. Izkinirienik txiki gertzen ditu. Izkinirietak kipulek ez ditu nireztenik itzilek ekeke. Hori hori, kritikatu, kritikatu. Bai, eta joan gozarete ikusten, nola egiten den. Minutu batzuk geroseago, begiratu nola doan. Ikusten? Badaukat, bai, zua justo erdian, hortze dago hartzen, eta nero uste estrukoa da, entzun behar dela hori, pizka bat. Zorela, bai, patata eta egiten nire delako. Por cierto, bideo honetan errezeta egitaz aparte, ondo pasatuko dugu, ezta? Ba, gauza gertatu zait, konturatu naiz, sartagin hau ikaragarri handia dela, eta ez daukadala plater bat. Orduan gero buelta honekin emango dio. Beraz, prestatu zezelako barreak botako ditugu. Orain, egin bitartean, zoom kenduko diot, eta joango gara arrautzak botatzen, bai? Prestatuko du planoa. Listo, planoa prestatuta. Eta gainera, planoan lagun bat izango dugu. Kaizo, buelta bateko! Niri egonko naiz, baina begiratu gauzat, zuloak daude behar! Eroniko naiz, baina naiz! Zuek asmatu, eh? Ondo portatu gaur, eh? Bestela... Bueno, ba, orduan hori, txere bingo dugu. Arrautzak prestatuko ditugu. Venga, a ver si me has botado en tu danza, ¿eh? Venga, Juanjo, para... Va... Vai, mañana raucha que eche con vida, ¿eh? Va a ser rico. Vai, dos tenditos ecológicos al direna. Que vengo de Navatea, ¿vai? Se gogora tú, se ya tú de la de la... Va a ver taco producto a calche... Eta ver taco a ser rita reí, eta... En casa y ahí... Gauza, que dos ten, mira, bueno... Zure kegin nahi duzuena, ui, ia, ia, erorita. Bai? Eta, horrela. Eta, gautzak, irabiatu. Basen, da? Irabiatu, ai, ama, ez dakiten ben patatak sartuko diren, zela poeguna. Eta, utxiko ditugu prest. Bai? Bueno. Ikusten dituzuen, ez patatak poliki-poliki egiten ari dira. Venga, sukaldea garbituko dut. Taran! Begiratu ze garbi. Nire ideia da ja patatak prestegotean, poliki-poliki hor botako ditut, eta ahalik eta olio gutxien patatekin batera egoteko, eta ja hor gatza botako dut. Itxarongo dugu pizka bat patatak egin arte, pausatuko dugu. Eta batzuk zalantzak dituzuen ez, hemen normalean truko da patata hartzea eta ea zelako testura duen. Eta ematen du ia-ia eginda dagoela, baina hau txikitzoa da. Hartuko dut handiago bat. Eta, bai, ia-ia eginda dago. Itxarungo dugu pizka bat dira. Beno, ba, minutu bat edo pasatu da, eh? Baina, bueno, hemen egin behar duguna da begiarekin, eh? Patata zatitxo bat hartzean eta horrela ikustean horrek esan nahi du prez da hori. Ze, begiratu zein handia den nire zartagina. Orduan egiten ari dira tita batean. Bera, zer egingo dut orain poliki-poliki? Bueno, lehenengo zua jeitziko du, bueno, ditxaliko du, gero piztuko du berriro. Bai? Eta zer egingo dut? Ba, joango naiz, poliki-poliki, ateratzen, bai?
eta ateratzeko ba truko pilloa daude. Ba, zuta operatu zen truko. Ose, adibidez, edo onako bateki botatzea, ahalik eta olio gehien botatzeko, ezta, adibidez horrela. Eta joango da, bai? Bale, aldera bezak iten gari naiz, oso ondo Miker. Jolin zelako barriak botako dituzuen gaur nirekin, eh? Bai? Olioa ez botatzea. Eta joango gara horrela. Bai, olioa joateko, bale? Bai? Ados, ezta? Poliki, poliki. Eta botako ditugu. Horrela, bai? Joango nahi nire egiten. Tadam! Eta jarrain, bai. Gatz pizka bat botako dugu, nik egiten dut horrela bat. Bat eta bi. Ematen diot buelta pizka bat. Eta nire ustez garrantzitsuena da, gatza, ba, patatetan, ondo nahaztea. Eta pataten barruan ere, gatza zaporea, ondo beratzea. Fan beste bi egingo ditut. Ze izango dira lau arrautza, pues nire gutxo gara bera hor, kalkulatzen dut, bai? Eta bueltak eman da, eta hor dago. Eta, ja, horko zartagina, tortillarako prestatuko du, ze oraintze, patata hauek, bai, arrautzarekin nahaztuko du. Baina lehenengo, prestatuko du txartagina. Aber nola egiten dugun magia, eh? Taran! Magia, ikusten duzuenez, pizka bat dago, eta hemen orain, ondo nahaztuta, eta ja, nahaztuko dugu. Bai? Nahaztuko ditugu. Patatak, eta arrautza. Tin, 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 tin. Bai? Ondo nahaztuta. Begiratu. Egan zabezkarekin egin godu. Ondo nahaztuta, zerbintze. Ondo beratu behar didelako. Eta normalean, ba, jendeak normalean patatetan botatzen du gatza. Nire ustez ja, gatz nahiko dago. Eta ikusten duzuen hona dagoen? Pues ja, zua, jartzen dugu. Topera, berotzeko. Ja, berriro. Erabiliko dugu hauze, ze bestela. Narrasten da, bai? Barkatu, narrasten ez, marratzen da. Bai? Eta begiratu olioa, nola dagoen hor, azkatzito bat dago, bai? Bai, berotuko da, eta botako du. Bai? Botako du, eta hasiko da egiten, geruza batean, bai? Poliki, poliki, egingo da. Nik utziko dut denan garbi. Zuek disfrutatzeko, momentu bat. Listo, hemen dago platerra plez. Hemen normalean, trukoa izan daiteke, bai? Olio gehiek giratzen bada, hartza, baina ez dut uste beharko duguni. Faltazeko jaratxu ma. Eta, hortze dago egiten, bai? Alde batetik egiten. Eta gero bestetik ere, egingo da. Jarri dutxua erdian. Zelako barreak botako dituzue, eh? Zelako barreak botako dituzue, haber zenbat aldiz erortzen zaidan, haber fail egiten dugun. Egingo da, ze guzti duzue, zue bozkatu, eldo da momentua, titiritziti. Nik helen momentua, ba, bi, eta, iru, begiratu, eta, berriro bota, txirin, txin, txin, ez dut horrela prest, ematen dio forma, ikusten, forma, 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 jarri behar da ondo, bitartean oso azkar, garbitzen dut zapa, Garbi daukagu, eta ia,
Tortilla prest. Nota jarri behar duzu, eh? Ha! Etxe nuten espero horrela egite, eh? Eta bueno, oraintxe bakoitzak esango du... Zein den bere gustoa. Batzuk esango dute, nire txako gehiagin eginda dago, nik nahi dut, oioak nahi egitea, baka! Kal, bakoitzak bere gustoa dauka. Nire ala ere, gustatzen zaik berriro buelta emotea, badazpada, oza, ni normalean bi buelta ematen ditu. Eta horrela gian, epa, honek ginez, barra egingo duzu ez, zari antzartu dugu, da, eh? Epa! Bai, eta... Uste, egirato, eh? Zer esango duzu, eh? Tortetzita! Txiko dugu pizka bat gehiago. Bai? Badago zua zeian. Eta hemen aizue, gustu asko dute, bakoitzak dauka berea, eta zue pentsatu. Jaia kenduko dut zua, baina jaia aurkeztuko dut. Duan, arrituko dut ondo, ondo aurkeztiko. Eta, hortxe dago, begiratu. Tortilla gozoa. Txun, txun, txun. Bai? Zer hori duditzen zaizue? Itxaron ditugu minutu batzuk bai, eusteko bai, eta garbituko dut. Beno ba, ja itxaron du pizka bat, dutxa bat ere hartu du, pijamarekin nago, eta ikusiko dugu nola beratu den. Moztuko dugu niretzako zatitzu bat, eta berriro azaltzaret esaten ez da. Eski otxo gutxi dedo eginde, eski niretzako pillo bat dago eginda. Eta, kritikatu. Bakoitza kritikatuko du, ikusiko duen moduan, baina nire etxean horrela hartzen da. Horrela gustatzen zaio jendeari, a ber. Begiratu, a ber, horrela gustatzen zaizun, bai? Eta, zatitxo bat, frogatuko dut, a ber, ASMR momentua. Bo, perfektu. Bueno, ba hon egin, eta espero dut zuek ere horrela egitea. Bai? Oiratu nola geratu den. Beste bat arte, itxaron, enfokatuko du. Beste bat arte...